Kaixo, Leire! Kaixo, Jeni, Zeran gabi, ondo, eta zeu. Ni oso ondo, hemen egoterekin pozik, azkenean. Leire baga, Dugangoko, Bai, hori da. Zepoletara Dugango. Bai, zuk uste. Ni familiareko zagonotza, eta Dugango poletara. Bertazake goinkale kalea. Bai, ez da, hori guzti gustatzen zaigu. Ez dakit polita delako edo beste zerbaitegatik, baina... Zagaitu Bai. tabernen gara. Hori da, hor sortu den giroa ez da edo nolakoa. Leire ikasketak aituta, zer ikasi zenun? Ni nabil ikasten itzulpengintza eta interpretazioa, bigarren mailan nago. Gazte Oraindik? izen. Bai, hori da. Gasteizen, bertan bizi naiz, orain. Azte bitartean behintzat, gero ara eta ona ibiltzen naiz beti ere, baina bai, itzulpengintza eta interpretazioa, bigarren mailan oraindik, beraz jarraitu behar esateko banaizela itzultzaile, baina gustatzen zait eta egin ditut pare bat itzulpen hortik daudenak irakurtzeko moduan, arma webgunean, eta bai, horretan nabil besteak beste. Zergaitik egin zenun aukeraketa hori? Zalantzan egoen hain zuzen ere itzulpengintza edo antropologia. Eta egia esan itzulpengintza zen aspalditik badiotzut entzun dudalako zu antropologia ikastekotan zaudela. Aukera ederra iruditzen zait. Eta hori itzulpengintzarekin aspalditik nengoen bueltaka, nik uste DBH hasi nuenetik, hizkuntza gustatzen zitzaizkidalako eta bestela filologia ere bazen aukera bat, baina itzulpengintza beste zera bat zen, irakasle izatea ere ez da nire lehenengo aukera eta ematen du hizkuntzarekin jolasteko beste aukera bat. Bai, irakasle izatea. Ez dakit, nik igual beldurra emango nuke aurrene. Eta hori, izan ditut garaiak non agian zalantzan handiagoan eukan, hori lehenengo batxillergoan nengoenean edo etorri zitzaidana, igual antropologia ere aukera izan daiteke, baina gero gurago nuen Gasteizen ikasi Donostin baino, eta Donosti oso modudan maite. Eta azkenean, hori, ez dut egin. Bueno, nuan ginen antropologia naturala ikasi, baina landik badago beste kontu bat, euskal filologia ikasi gugan ebala, baina Gasteizen dago eta esan zidaten hobeto aukeratu zerbait Donostin. Noski, hemen bizita, bai, azkenean praktikoena da. Zer eman duzu interpretazioak, zer ematen ari zaizu? Interpretazioak tentsio handia. Gustatzen zait, ez dut askorik egin, ikasgai bat baino ez dugu izan oraindik eta datorren urtean dauzkagu beste batzuk, baina aukerakoak dira. Nik uste aukeratuko ditu dela. Hala ere, baina gustatzen zait eskatzen dizulako azkartasun handia ez, eta oso adigon behar zara, eta gustatzen zait bereziki zaudelako horretara 100%, eta azten duzulako beste guztia ez, eta orduan nolabaiteko iesbide bat, nahiz eta berak ere eskatzen dizun arreta eta batzuetan oso exigentea den, baina gustatzen zait hori, kontzentratzen zarelako bete-betean egiten ari zaren horretan, eta ematen dizulako aukera hori nolabait erlatibizatzeko eta pentsatzeko tira. Dauzkat 1000 arazo, baina orain honetara nago eta batzuetan pentsatzen dut behar dela horrelako zerbait. Leire, baina itzulpengintza gogorra da ez? Gogorra da ez duelako, inoiz ez duzulako soluzio erabateko bat, ezta? Esan nahi dut, zerbait itzultzen duzunean, zuk eman dezakezu zure iritzia eta zure kriteriotik erantzun, baina ez dago zuzena edo okerra, ez? Badaude agian okerrak diren gauza batzuk, baina guzti zuzena zer den, oso gaitza definitzea, eta askotan
ematen duzu soluzio bat, eta gera zaitezke gutxi gora bera konforme, baina hala ere geratzen zaizu aldetxo hori agian zerbait ez duzula jaso edo, eta zentzu horretan batzuetan gogorra da eta ez duzu lortzen guztiz asebeteko zaituen emaitza bat, ez? Baina nik uste hor dagoela jokoa eta hor dagoela alderik divertigarriena. Itzulpen esperientziak bat dituzu, komentatu duzu agomiamako hori, zelako esperientziak izan dira. Onak, egia esan, niri hori literatura da itzuli dudana, pare bat narrazio itzuli ditut, bata Raymond Carverrena eta bestea Sally Rooney'rena, eta orain Banabil Rooney'ren beste narrazio batekin, eta hori azkenean da literatura bizitzeko beste era bat, ez gero niretzako, baina poema sota batzuk ere itzuli ditut, eta gustatzen zait, eskatzen dizulako joatea benetan muinera, saiatzea ulertzen benetan eta ondoraino idazleak zer esan nahi zuen, eta beraz ematen dizulako aukera konturatzeko askotan irakurtzen dugunean eta nola bizi garen denbora barik eta dena ahalik eta era produktiboenean egin guran, benetan ez garela agian albezain beste fijatzen testu batek ematen duen guztiarengan, ez? Orduan, itzultzeak ematen dizu hori egiteko aukera eta eskatzen dizu hori egitea, eta gainera asko ikasten duzu literaturaz, hizkuntzaz, eta beraz ikuste interesa badaukazu hizkuntzan eta literaturan aukera bikaina dela, eta baita ere esan dut poesiarik ez duela itzuli, baina justo orain argitaratu da poesia antologia bat non parte hartu den itzultzaile bezala, Iberoamerikak argitaratu du eta deitzen da barrenetik zuratzen zaitut, eta horri eskerri izan dut aukera hori 7 poema euskaratzeko, eta asko gozatu dut esperientziarekin, bai. Agian ikasketako bukatu ala beste ikuspen bat edukiko duzu, baina oraingoz itzultze momentuak zer gaitu behar da kontutan nagusiki. Oso da itzultzen duzudanaren araberakoa, ez? Azkenean, hain zuzen ere badago teoria bat dioena itzulpenaren nolakotasuna baldintzatuko duela testuaren generoak berak, ez? Gero beste teoria batzuek diote baldintzatuko duena izango dela testuaren helburua, ez? Orduan, hori, helburua eta orokorrean testua inguratzen duena zerk eskatu den itzulpena, zertarako erabiliko den horrek baldintzatzen du guztiz, ez? Gero hizkuntzak ere baditu bere arauak eta hori kontuan izan behar da eta landu behar da asko bereziki xede hizkuntza, ez? Nire kasuan euskara izan da, gehien bat. Eta hori baina nik uste garrantzitsua dela begiratzea para testuari, ez? Testuaren inguruan dagoenari eta itzulpena baldintzatzen duten kanpo eragile guztiei. Bertsolaritzak lagunduko zizumu hobetan, Bai, azkenean bertsolaritza da hizkuntzarekin ibiltzeko beste era bat, ez? Nik uste bertsolaritzak laguntzen didala neure buruari exigitzen azkartasun hori, ez? Eta nik neuk ekartzen hitzak ez, beste batzutan gertatzen zait, agian ni nabil idazten eta nagoela esaldiro bilatzen hiztegian hitzen bat, eta gero badira ezagutzen ditudan hitzak, ez? Baina bada espada, konprobatzearren eta gura dut ibili bilatzen, eta hori, batzuetan ez da oso praktikoa. Orduan, bertsolaritzak eskatzen dizu hizkuntza oso presente izatea, ez? Eta nolabait edukitzea gihar hori guztiz forman. Nolatan bertsolaritza mundua? Galdera ona, ni hasi nintzen bertsotan duela 3 urte, uste dut. 3 urte eta zerbait. Eta hasi nintzen gustatzen zitzaidalako, ni bertsozaletu nintzelako,
nire kabuz, egia esan nire inguruan ez dut jende oso bertso salerik eduki eta eskolan landu genuen bertsolaritza, baina momentuan ez zitzaidan interesatu, egia esan, hori ere horrela da, batzuetan behar duzu ez gustatzea, eta gero zeure kabuz egitea prozesu hori Eta ez. gero ikustea lehen plazan. Betxotan. Bai, nire bertsolaritzako irakasleak flipatu zuen, baina ez dakizu zen ba. La que no le gustaba. Bai, benetan, izan zen nire epailea eskolarteko txapelketan, eta gero etorri zitzaidan, ai ama, zuk ematen zenidan gerrarekin. Y ya ves, ese no es. Ez, bigarren geratu nintzen. Bakarriko di falta Bai, imaginatu. ez gustatzea eta gainera irabaztera. Ez, baina nik egia esan irabaztea edo gurago dut bertsolaritza bizi joku bezala eta hori, pixka bat nik experimentatzeko eta gozatzeko espazio bezala, ez? Azkenean, egin handi batean, berandu hasi nintzelako eta erabaki nuen edo saiatzen naiz neure buruari gogorarazten, ez exigitzeko gauza handirik egitea edo inoren mailan egotea, ez? Azkenean ez delako erreala eta gainera, izan zitekeen erreala, ez? Badago jendea ez dena 8 urterekin hasi bertso eskolan eta bikaina dela eta dagoena maila altuenean, ez? Baina behia esan nik beste lehentasun batzuk dauzkat, bertsolaritza asko maite dut eta saiatzen naiz beste bide batzuetatik edukitzen berarekin kontaktua, baina ez da nik nire bizitzan lehenengo lehentasun gisa jarri nahi duan zerbait, ez? Eta beraz, nik uste bertsolaritza denez, hori azkenean oso entrenatuta eduki behar den muskulo bat, ez? Azkartasun hori, errimak ere landu behar dira, hori lana da, eta eskatzen dizu denbora eta motivazioa, eta nik gustua badaukat, baina ez da gehien landu nahi dudan gauza, badauzkat beste lehentasun batzuk, beraz gurago dut hori, nolabaiteko joko gisa eduki eta divertitzeko zerbait gisa. Eta lagunduko ez izunera gauza asko ulertzen ez, hizkuntzarekiko komentatu dugu literatura, itzulpengintza, bekeraritzak ere eragina edukiko du hobetan, ez? Bai, azken batean ni hasi nintzen bertso eskolan eta bertso zaletu nintzen aurretik banintzelako hizkuntza zalea, literatur zalea, hori, irakurtzea betianik maite izan dut. Osea, literatur zalea, hizkuntza zalea, baina ez bertso zalea. Nola da? Hori gerora etorri zen konturatu nintzenean. No me cuadra. Ez, baina kontua da, hasieran ezagutu nuen bertsolaritza agian ez zela orain gehien maite duan bertsolaritza, ez? Zen beste bat, agian literaturatik aldenduago dagoena, halako bertsolaritza ere badagoelako, ez? Eta azkenean nik, inguru bertso salerik ez eduki eran bakarrik jaso izan dut, ez dakit bertso zahar batzuk, ez dakit zer, eta hori ez da agian nik gehien motibatzen dagoena, ez? Orduan, behar izan nuen, hori nik neuk egitea hurbilpen bat topatzea gehiago gustatzen zaizkidan bertso moldeak eta konturatzea, hemen badago hizkuntzarekin eta literaturarekin, edo nahi baduzu poesiarekin jolasteko beste bide bat. Komentatu dios, lehitek beldua ematen dit, zentzu ia guztietan. Baina, horrengoan akatuko didala uste dut, zergatik poemaren bugu bat argitaratu du, eta enaz gogoratzen zen burua. Ama. Lasai, gertatu izan zait elkarrizketetan jendeak txarto esatea, beraz, gurago dut galdetzea, eta nik esango dut, eta listo. Nire poesia liburua dena ametsa den irudipena deitzen da, esan, izenburu luzea da, beraz, normala ez gogoratzea. Eta dator pesoaren aipu
batetik, ez? Pessoa Bai, poeta... irakurri nuen. Irakurri duzu? Bai, ba. Hoixe, Pessoaren aipu batetik datorri zen burua, eta libroan erreferentzia asko daude eta askotarikoak, beraz hori da, ba, beste bat. Nondik jaio da liburua. Buf, ba, nire barroko barrunbe oso sakon batetik esan nuke. Beldurretatik. Bai, beldurretatik asko, egia esan. Bai, azken batean, egia esan ez dut esango poema guztiak niri buruzkoak direnik, ze askotan jokatzen dut testuaren zerbitzura edo niri pixka bat hori, momentuan sortzen ari naizenak agintzen didan bidetik, ez? Baina badira nire kezka propioetatik sortutako poemak, azken, joan den urtean argitaratu nuen, eta azken poema da joan den urteko martxokoa, eta hasi nintzen idazten nik uste zarrena dela ni lehenengo batxilergoan nengoenekoa. Beraz, pixka bat kontatzen du adin horretan gertatzen diren kontzientzia hartze prozesuen bilduma bat, ez, gordetzen du. Dira kontzientzia hartze prozesua gerta daitezkenak edozein adinetan, baina justu pixka bat helduarora igarotzen garenean eta ikusten dugunean benetako mundua deitzen dugun hori nolakoa den, gertatzen direnak nahiko era bortitz eta azkarrean, ez? Beraz hori, kezka horiek biltzen ditu liburuak eta dago banatuta 3 ataletan gaiaren arabera. Bai, hori da esan. Gauza bat, aitogetzen badezu, akatuko dirazu. Aski ezetz. Nire burua irakurrita daka. Eta gainera egun batean. Bai? Jo, eta nola katuko zaitut horregatik, asko posten hau jakitea. Egun batean irakurri, ibukean irakurri. Hobea pasa, irakurri, eta zirukatu dut. Bai, egia esan jendek, esan izan dite hori, harin irakurtzeko moduko zerbait dela. Nei poesia eskotan oso jarraian irakurtzea gustatzen zen argia ez galtzeko. Eta gero, sentsazioa ematen dit, bukatu dudanean, dena jarraian irakurri dudala. Eta gelditzen zen sentsazioa autokritika bat egiteko modukoa edo hausnaketa bat. Ez da eleberri bat egunak daramazuela pertsonaiak familia izaten, horiak asko gustatzen zen, baina eleberri osea poesia sakonagoa da. Aztertzea gustatzen zen, edukitikarik egiten idazleek akatuko nindutelako, baina Egin dezakezu baina sekretuan, hori kamara gabe. Sekretuz. Bai, egia da poesiak azkenean, nik uste poesia liburuak nahiko deskriba daitezkela zerbait borobila bezala, ez? Orduan jasotzen baduzu era jarraian agian errazagoa dela harrapatzea lotura guztia, ez, esan duzun gizan, eta hori erreferentziak egitea, bai, bada jasotzeko era bat, nik uste oso desberdin bizi dudala hori, azkar eta kolpean irakurri edo era nolabait tantaka irakurtzen dudanean, ez, bestela agian poema bakoitza bizi duzolako era sakonago batean edo era bere gainago batean eta igual beste era batean ulertzen duzulako. Nik uste bi esperientzia direla, ez? Eta nolakoa izan da elkar bezalako agitaletxe batekin agitaratzea zergatik esan behar dugu hango editoreak Xabier Montoya eta
eta aitzine zogarria. Bai, nire editorea Xabier Mendiguren izan zen, baina egia esan ez dut edizio prozesurik eduki zen nire liburua argitaratu zen sari baten bidez Iruniria saria eta bertan oinarrietan zegoen, bai, akats gramatikalak zuzentzeaz haratago ezin zela inongo ediziorik egin, argitaratu behar delako epaiek jaso duten bertsio berbera, ez? Beraz, nahiko esperientzia kolpekoa eta azkarra izan zen, egun batetik bestera, joan nintzenara adunara, ezagutu nuen pixka bat argitaletxea eta langileak, eta hurrengo gunean ja, venga, imprentara. Eta hori gero ondo gozatu nuen desente justu liburu argitaratu zelako Durango azokaren aztean, eta beraz azokak eman zidan aukera hori egoteko pixka bat elkarrekoekin, egon nintzen elkarren estanean, ezagutu nuen jendea, eta egia esan egotea hori estan batean dauzkana, edo argitaletxe baten atalean dauzkana ez dakitxon bat estan, eta ikustea benetan zenbat mugitzen den hor, eta zure lana horren parte dela, handia da, ez? Eta nahiko, nik uste gainera nik elkarra aurretik uste nuela zerbait oso ukigaitza bezala, eta iritsi zela gainera nik ala aukeratu gabe, eta esperientzia polita izan da, desente ikasi dut literatur industriaren inguruan, eta ikusiko dugu norantz jarraitzen dugun aurrerantzean. Leire, zentzuk dira zure bizitzaren kezkak zagatu dena super guai ez da izango, ez? Ez, argia ez. Kezkak, ostras, asko dauzkat, baina nik uste maila handi edo mundial batean asko kezkatzen nau sistema kapitalistak edo sistema neoliberalak norbanakongan edo kolektibo ongan daukan eraginak, ez nola askotan bizigaren ez nahi genukeen bezala, baina ez garen gai esateko zergatik den hori horrela, ez, eta ze gaitzaren topatzea ihesbideak horrengandik, eta horrekin lotuta asko kezkatzen nau nire ingurukoak maite ditudanak gaizki egoteak eta lagundu ezinak, ez, beraz, horrekin bizi naiz egunero. Izan daiteke, hau igual gero Oianari galdetuko diogu antropologia dagoela, baina izan daiteke hausagiri falta gure aldetik. Izan daiteke, baina egia esan nik uste oso baldintzatuta gaudela gure inguruaren gandik, ez, eta azkenean dena ez dagoela gure esku, ez, gusaia gaitezke bizitzen nahi dugun eran eta ihes egiten inposatu zaigun guzti horri, baina horrek ere badu presio bat, ez, eta eskatzen dizkizu baita ere baldintza material eta baliabide minimo batzuk. Beraz, dena ez da zuri edo beltza, eta jakin behar da pixka bat, neurtzen noraino eman dezakegun. Leire, mila eskerrik asko zuri. Plazer handia izan da. Bilaleko llego gugu ikusi, Agur! Agur!